Zuzenean gaude, bai, ezta? Bai, dena ondo entzuten da, dena primeran. Bueno, arratsaldeko 8:00 hasi dugu lehenengo aldiz, 9 saioaren ostean ideiarik ez bideo podcasta. Zer modu zaudete, Neko Ander? Harrituta egia esan, bideo podcast bueno, bez, horrela definitzea erabaki genuen, bere garaian edo ez dakit, asmatzen ari naiz. Podcasta, bueno, soin duna daka, ongi, nolango gea, hementxe gaude, arratsaldeko 8:00 dira, karo, ja, tabernak itxita daude? 9:00 esango nuke, ez? Edo 8:00 izten zuten. 8:00, Eske ja naiz gogoratzen. Gaur pentsatu, justo atzo irikitzen dituzte tabernak, ematen dute agindua tabernak irikitzeko gaur, eta guk gaur saioa. Pentsatu dut gure ikusi guztiak tabernetan egongo zela, baina 8:00 baldin badira, pozik, zeren gure ikusiak ja hemen egongo dira. Bai, eta arratsaldeon lantxerra, Arratsaldeon, bueno, pantaiaren bestaldean zaudeten guztioi, eskerrik asko beste astebetez gurekin izateagatik. Ez dakit gaur biok era sutil batean kolore korporatibo zetorri zareten edo mikrofono ere badukazue, halakoa. Hau, ez da, aurtengo iazko modako kolorea marroia, porque dana marroia, nik marroia asko ikusten... Hori marroia da? Bai, hori da, horiska okre, ozei, nola dizuna. Hori naranja da, hori naranja da. Kaixo Mikel Mantenu, kaixo, zer moduz zaudete? Bueno, kontatu zuek ere zer moduz txatean, zer moduz... Arropa zitz egiten hasi gala, mesedez, errastiren kamiseta gustatzen bazaizue, osea, alkandora... Alkandora da. Alkandora hori, bat. Ai ama, eske, korrika etorri naiz, golfetik eta azkenean berotu egin naiz eta... Ai, golfo. Zer moduz, Orange is the New Black, bai, efectivamente. Bueno, Neko, zer moduz 8. aldiz, zer moduz astea? Eskerrik asko, bani nahiko ondo, eta zu? Ondo esan beharko, hementxe, beste aste azken batez, dando el kaio, esaten den moduan, aberre gaurkoa, bueno, zer moduz ateratzen den, saiatu nahiko genuke gaurko erronketako bat, eta gure artean ere, bueno, gaurkoan badaukago albiste txiki bat, da zuen parte hartzea, ez? Sustatzea, ez da, Ander? Hori da, eta hori egiteko, okurritu zaigu, bueno, ez, egia esango dizugu, Arkakuso gomendatu zigun, guk kaso egin diogu, Telegram kanal bat zabaltzea, bai? Badakizue, gugoaz pixka bat, pauso bat atzera. Hor, WhatsAppen mobidak egon zirenean, lehenengo mobidak, Telegramek hartu zuen pixka bat indarra, eta bazirudiak pixkat, baldin bazinen, ez dakit, más del rollo edo, pasatu bat zinela Telegramera, ez? Orduan, hor jende asko Telegramera pasatzen. Baina orain, Signal dago, eta pasatu bertzea Signalera, ez? Orduan, beste pauso bat, ez? Guk zer egin dugu, pues, Signalen talde bat egin beharrean, egin dugu Telegramen, ez? Uste txinuak erabiltzen dutela WeChat. WeChat, hoi da. Baina, oraindik ez dugu gure ekarri guk egin dugu Telegram kanal batez, Telegram talde bat. Zeren badakigu gainera ez dituzuela izango WhatsApp talde hola gehiegi, orduan esan dugu, beste talde bat. Baina Telegramen. Talde bat, del rollo. Talde bat, ona. Del rollo. Talde bat, euskarazko edukiena, eta, bueno, antzuen harrikadak bidaltzeko, eta Mikel Mantenuri zuen galderak egiteko. Ideiarik ez, bilatu, irekia da, eta sartu. Axuri beltzak dio orain Discorda dagoela modan. Egia da streamerrek erabiltzen dutela precisamente guk eskatzen dugunerako Discord bat sortzea. Hau da, guk nahi duguna da zuek ere parte hartzea programa honetan bidaliaz zuen harrikadak, zuen memeak, aurkitu ditu zuen bideo, ez dakit, graziosoak, nahi dezuten guzti hori gure saioa ere, elkarrekin elikatzeko, egia da hori, gaur egun Discorden egiten dutela beste batzuk, baino Anderredo izan da honen egile, orduan, klaro, ja edade batean dago bera, eta... Claro, nahiko lan Telegramarekin ni naiz. Claro. Aitonoi deskubritzen duena WhatsAppa pixkanaka hasten dena gauzak bidaltzen, ez dituena oso ondo manejatzen, claro. Nola komunikatzen den, eta orduan hasten dena bidaltzen argazki pila bat, edo egunon horrela sin más, Zu orain zabiltza pixka bat etuenti deskubritzen, txakur bat mobila hartzen duena. Zu baldin bazara aitona bat, ni naiz hori txakur bat mobilarekin. Zergatik txakur bat?
Porque kiston frikia zea, eta Bai, animazioa baina- definitzen zure burua norbait berria bezala, ba, orduan besteok, ez da izi altura zangean Diskorrek zengeak. beneko harrapatu nahuela oso atzean, ja. Osea, ni diskorren galdu egiten naiz. Ez da inerrexa. Baina, bueno, gu Discordetik ari gera, baita Twitchetik ere, eta gogoratuko digu gure ikusentzulei, ze kasposo den hori izatea, ezta? Bai. Beste aldean zaudetenei, badauzkagula Twitterreko eta baita Instagrameko kontuak, beraz jarraitu horrere. Baina ditugu stikerrak, ojo, stikerrak. Bai, egia da. Emoteak jarren ditugu, stikerrekin, baina, bueno, iritsiko da. Ez dugu, saludatu, gure Jesusito, gure... Nola esaten da Angel de la Guarda? Ba, gure... ez da, Jakingo zuan da. gure amabitxia. Gure amabitxia. Alo, Kaixo, Julen, hortzaude? Kaixo. Kaixo, zer moduz, Julen? Aste Ondo. batzutan nia ia ez duzu ezer esan, Ja, Programa hontan. bueno. Zer moduz zaude? Ondo. Ondo, desagertu xamar ikusten zaitugu, baina, bueno, aber animatzen zeran zuk ere behintzat tartetxo bat izatera, mendi gutxira, gurekin. Nia zutan Ikusi. gamen nago zurekin topera. Horrekin Egia da. Idatzi diguzue, bueno, osea, 100 pertsonek aber noiz itzuliko den, aber noiz itzuliko den zutan game, ba, aber aste honetan lortzen dagun egitea, gainera, bez, eski ja zirari gera enroiatzen. Gero hitz egingo dugu, nork erosi duen Fall Guysa. Ba, Julen, nahi dezunean, introarekin goaz eta bueltan... ez, klaro, eski gaizki antolatu dugu. Porque orain introa Liatu eta zea. gero beste tarte badaukagu. Lasai, Vale, ba- badezu rolloa, Egin genezake introa eta enpalmatu beste introa, Julen? Bai, claro. Zirotaroko gaude, txapuzak egiteko. Pues, Julen, apa, Julen! Venga, Eutxi bai. horri. Jule. Apa, Julen! Apa, Julen! I'm on the rock and give you completely psych at your wow. Eta txapuzatik txapuzara, hementxe beste txapuza bat. Barkatu, Ander, hasi aurretik zure tartearekin, eskerrik asko postbitar, rate bat egin digulako 7 pertsonekin, eta eskerrik asko ere bai lantxerra, esan digulako aingeru begirale, guardako zaintzaile edo jagole dela gura Julen. Orduan, Gure jagolea, gustatzen zait. Eta orain bai, bueno, aktualidadeari egingo digu errepasoa, zer gertatu da azken egunetan gurean? Norbait arpidetu da eta atera zaioia sticker berria edo zea berria. Enaitz, eskerrik asko! Eske txikian ikusten dut. Eskerrik asko Eraitz. Bueno, Enaitz, esplikatzen dizugu, ez badezu saioa aurretikan ikusi, zer ikusiko dezun orain. Prentsa, baina konprimituta, notizi gehiegi entzuten ditugu egunero, eta pues, hemen selekzio bat egiten dugu, eta onena, bakarrik onena, kakarik onena, hemen konprimituta. Eta nola ez, lehenengo notizia, kargutik kendu dute, golfean aritzeko konfinamendua utzi zuen Labiko kidea. Hortxe gertatu dena, gizon hemen ikusten duzuen gizon hau, bueno, hor nunbait labin dago, hor nunbait diseinatzen, neurri murriztaileak, eta golfera jolasteko hautsi egin zuen. Eta gainera, harrapatu dutenean, honek egin du, zeak, bazegon Espainiako selekzionadore bat edo esaten zuna patapun parriba, inbertzala. Zait, Ez dakit nortzen. nik futbolaz ez dakit asko, baina honek egin du, hau da, harrapatzen zaituzte eta esan beharrean, bai, gaizki egin dut, esan du, ez eske interpretatu zitekeen, bueno, tira, hortxe. Gure gomendioa, golfera jolastu nahi badezue, eta ez dakit, labikoak bazarete edo ez bazarete, ez da utzi, konfinamendua, ez zarete jarri behar horrelako tesitura batean, zeren badago bideojoko bat, eta ekin ta ekinek ongi ezagutzen du, hementxe, bere gameplay bat ikusi dezakegu. Ekin ta ekin, euskal streamerra, berak ere,
golfean jolasten du, oso bera ere ondo, golfean bai, aritzen bai. da, baina, Oso ondo. Bai, gelditzen da, Lariko kideari esango bueno, dugu Berdinetik harremana bastante jartzeko gertu. ekin eta ekinekin, Ez dakitena da, Venga, claro. txaten norbait baden labi taldekoa. Agian ez dakit, agian norbait bada pubgitar, ez dakit agian pubgitarrik badu, labiko kide izatearen itxura. Ez dakizu inoiz norden labikoa, Ez. Gainera, bai, hau oso auzo pijo batean bizio bentzen, ez? Tipo, hau, golfera joan zen beste herri batera, osea, egia atzo Twitteren irakurtzen nuen, ez? Nola, klitxe guztiak, ez? Botere dunen klitxe guztiak, eta estereotipo guztiak bete dituela. Begira, ekinetakin gurekin dago hemen, Ander. Ekin eta egin, abertze esaten du, ezin dut irakurri errazi daukat txikian pantalla. Kasuak behartzuela erreferentzia, eske, claro, agian berak etzekien joko hau existitzenik, eta agian, aio probatxua, Ez dakit, hombre! Hau Bi bai hori, golpetan sartzen du bola, kiston jokaldia indu eta ekinek, golfoan bai batean, hori da. Claro, Bea, golfo, Iora. desente. Bueno, Bueno, ba- horrengo albistarekin, bai, guazen. Aurrera jarraitzen dugu, ekin eta ekin, zure laguntza behar dute labin, eta hori, tresna hau erakutsi gezu, jolas hau nola jolasen den, eta hoxe, arazo gutxiago izango dituzte. Beraz, aurrera jarraitzen dugu, EITB-en jarraitzen dugu, kultura. La Trinchera Infinita Oscar sarietako lehiatik kanpo geratu da. Ze pena. Eta zer aukeratu dute, pena, benetan, ez da ironiaz. Eta ze argazki aukeratu dute, pues, hemen gizon bat ies egiten. Bueno, ba hortxe, norbait EITB-ko redakzioan, norbaitek hau zeukan pixkat txistea egiteko gogoa edo, eta hoxe. Jarraitzen dugu aurrera, ez gara hemen geratuko. Neri Herriak, oso graziosa iruditu zurieneko? Nik ez egit ze esan nahi izan duen, osea, gizon bat ies egiten. nina hau txundituta, eron sekzionekin. Osea, hartu dutela filmeko klip bat, eta jarri dutela hor. Ze ona. Ies egiten. Tier listean S+ zaudete, ez dakit zer den hori. Bidali pribatutik, Ander, esplikazioa gutxienez erraztik eta bideok parrikatzeko. Arkakuso falta zait, bai. A ber, tier lista da, bueno, dagoen plataforma bat, web orrialde bat, nun zuk egiten dituzun listak produktu edo gauz ezberdinenak, ez? Nik musikariak, gaietak, merkatuko esnerik goxoena, eta orduan zuk mailakatzen dituzu, ez da? Eta imaginatzen dut, ez dut aukerarik izan publikitarren zuzenekoa ikusteko, hau prestatzen ari ginerako, baina egingo zutela Euskal Twitzelarien tier list bat eta S+ean gaudela. Euskal taldeena egiten ari naiz, baina guaz gara Euskal talde bat, ez? Musika... Erakunde bat gara, Euskal erakunde bat gara. Talde musikana, orduan gu nola gaude ba, S+ean. Nor da hemen musikaria? Joder. Nivel hortan zaudete, bale. Earki. Gaur gaude pixkat espesito? Osa, entre Anderen humorea, hemen, moderno bakarra ni naizela, eta enaiz enteratzen, eta... Bai, puzgitar orain... Hau izango zen, Oscar saria, eta izango zen La Trinchera... hau izango zen Oscar saria, eta hor La Trinchera Infinita. Oscar sariak ies egiten dio La Trinchera Infinitari. Ez dugu zure zea ikusten, baina bueno. Oso ondo, eskerrik asko, Ander. Oso ona. AstraZenecaren txertoa poliziei, militarrei, suhiltzaiei eta irakaslei jarriko diete. Hor egin dute talde bat, hegoaldean, talde bat egin dute, eta talde berdinean sartu dituzte, eta ez bakarrik hauek, baizik eta, kartzeletako funtzionarioak ebai. Hau da, irakasleak sartu gaituzte, militarrekin, poliziaiekin, suhiltzaiekin, eta bar. Kaixo Arkakuso. Eta nere gogoeta da. Irakasle bat, batzuetan, izan behar du pixka bat polizia, pixka bat suhiltzailea, eta pixka bat igual funtzionario de prisiones, horregatik jarri gaituzte neleje del mat, irakaslea. Begira, hau adibidez hona izan da, ez, Eneko? Osa, honi tik berdea Bueno, bai, eske nik nola leno entzun deten, porque neri kontatu didan. Eske, ez dakiz zeba daukazuen mania elkarri kontatzeko joratuko ditugun gaiak. Benetan, que por cierto,
Ez dakit noiz fijatu zate, baina ni duela oso gutxi, osea, duela igual pare bat urte edo, harrapatu nuen lehenengo aldiz, suhiltzailea, sua hiltzen duena, dela. Hala. Bai, karo, oain arte erabiltzen zenun bakarrik kalendariotan, ezta, pajaro? Osea, zutako suhiltzailea zan, kalendario berotan ateatzen zan, gizasenean. A ber, Arkakuso bat, zatoz 29 minutu berandu. Bi, como que dutxara zoaz gu fondoan izan da? Osea, iruditzen zait, dutxara juteko gauzera garkarriagoak ere badaudela. Ez? Hombre, Leire Gisasola. Only fase. Hombre, Ez da gustatzen duzute? Leire Gisasola? Bai. Bai, hau, gaina oso independientea betidanik. Hau, jaiozanetik gainea oso autonoma. Beti izan da, Gisasola itekoa. Zuk ezautzen aldezu errazti. Urrengo zer Urrengoa. esan. Enekok egin duen txiste honek merezi du kanporaketa bat, eta kanporaketak ideiarik ez saioan ez daude, baina badaude Televisión Españolan. Eta Televisión Españolatik bota dute rotulo maravilloso hau idatzi duen tipoa. Kontua da, Leonorrek egingo duela Ze ona! Galesen, ara jungo dala, batxierroa egitera, eta hementxe titulatu duten Leonor se va de España como su abuelo. Hau da, Leonorrek Espainiatik aldi egiten du bere aitonaren pausoa Eta zergatik jun behar da galesea batxillergo aitea. Izango da hemen ez dela eskolak, no? Izango da? Hemen ez daudela eskolak sobran esan nahi dut. Bueno, Jaiotze baina- tasa, geroz eta urriagoa. Eskola berdinak, leku asko da, zergatik doa galesea. Ba, Zer dago asko gustatu Galesen? zaite titularra, Bai, Asko gustatu zait titularra, eta bai neri ere harritu nago albisteak egia esan, ez? Osea, esan nahi dut, erreferentziazko pertsonai publiko moduan, ez? Precisamente, Bai, gero ez dago hemen, Azteko, nere ustez, behintzat, pixkat, ez dakit nola esan, dos dedos de frente edo izango balute, beraien marketingeko zeak esango liekete, azteko, danak eskola publiko batera juteko, porque, hola, ez? Ondo geratzen zera. Bai. Baina ez, gainera jungo dira, jungo da, erresuma batura, eta kostako zaigu, estatuko biztanle guztiei, 70 ez barkatu ez, arrazoi osa dukazu. Beraiek ordainduko dutela, Twitterren beraien- irakurri dugu, ez daukaten Bai, Twitter, baina jartzen du lo pagarán los reyes. arrazoi dazu. Lo pagarán los reyes con su sueldo. hori da, esaten dunean, zea txiki batek, ume txiki batek, me lo he comprado yo, bai. Baina, ojo, 75.500 euro urtean. Ordainduko dute beraiek, hau da, imaginatzen dut ordainduko dutela. Alojamentua eta ikastola bera. Baina, estatuko bizale guztien imaginatzen dut esku geratuko dela noski, guardaespaldasak, segurtasuna eta guzti hori. Me Bigarren imagino. gogoeta badaka honek, osea, lehenengoa esan deuna, zergatik doa kanpora. Baina bigarrena da, behin junda, zergatik ez darama bere familia guztia behaekin. Gusto hartzen dioten galesi, bakizu. Dena den, Eta geratzen dira. gogorregiak izaten ari garela Leonorrekin, Leonor gaixoarekin. Bai. Izan ere, Leo, neska honek gaztia da. jakin zuen erregeak gurasoak zirela. Hori Zuek igual, 7-8 urterekin, Leonorregi segituan esan zioten Leonor, hija mía, los reyes son los padres. Tira. Aurrera jarraitzen dugu. Rotuloak, remember, never forget, Maroto, No! bravo. Baina hauegi alda. Aiora probatxo, animanoa hemen di, Jesus, aiora, emai guzu beste aukera bat. Aiora, nik ere jutiko gogoa daukat. Ja. Osea, irekiko dugu stream zuketanek. Ni kontua daukat, ingo dugu raid bat. Javier Marotori jarri zioten ere zea bat, horrelako rotulo bat, eta honengatik ere kazetari bat kaleratu zuten. Hau ez dakit Eitxoin, minutua den, ez baina dakit oso atento negon. Esan dezu, kaleratu dutela beste kazetaria, rotula egin duna? bai, bestea kaleratu egin duten. Como su abuelo jarri duna? Bai, fulminante. Hor sortu da polemika. Ez que negon oso atento, gauzak dian bezala. Bai, kaleratu dute eta hau Ostra.
maravilla hau egintzuna ere kaleratu zuten, hau hori egia da, Beraz, hortxe. A un país de 2,5 millones de habitantes se le interviene y punto. Javier Maroto, tontornago. Ba, hoxe. Notizi bitxi bat, notizi bitxi bat. A ver, Diario Vasco. kaleratze justifikatua, ez dugu ez esango. Hoi da. Gustatu edo ez. Diario Vasco. Kataluniako, hauteskundetako papeletak Pasaian egingo dituztela, Pues, Bai? Bai. Baina ze Pasaian. Ez dakit. Pasaia Zabalean. Ez dakit. Ongi etorria humorearen itxasontzira. Vale, eta ja, azken notizia, ya está, hautan azkena. Esto besteik. Hostia, Xavier Arzalluz hilda. Ai, ama. Fallece Xavier Arzalluz a los 86 años. Bai, Bai. PNV, 100 años. A los No, 86. 86. No 100. Jartzen du 100, baino da 86. Baina hori noiz, Ez dakit, oraintxe bertan atea zait. agian A ver, kriston primizia eman dezu. Claro, esa igual zuk eman ez du inork baino lehenago. A ver, Pues venga, nada. bilatu behar dugu. Hainbeste histori eta hoxe, nik eman dut berria. Xabier Arzalluz hildala, Pero- 96 urterekin, ez errotula gartzen duen bezala 100 urterekin bizitela. 2019ko otsailaren 28an hil zen. Baina noizkoa da hori. 2019ko otsailaren 28an hil zen. Serillo aiargea. Bai, Ba, Osea, niri horregatea zait. ja oso ondo. Ba, 2 urte behar du. Duela 2 urte hiltzen, jo, Ander, eskerrak irakaslea zean. Increíble. Osea, Bueno, egunero bezala, aktualitatea, Anderren Sergio esku. zinatela gogoratzen, Ni bai, hostias. nehi sonatu dit, ja, osea, Oantxe gotu naiz, Arzalluz ja ongo zala. nik ezagutzetelako bere joa, claro, egila da. Pues... Bai, jo, hostia, segia da, Azken orduko berria. Azken orduko berria. Eta gehatu dana como blokeatuta, ez en plan, ostras, de repente, Bai, izan da. Wow, hostia, puta. Gaztelaniaz esaten da, el corazón en un puño, ba, hola geratu geha. Bueno, ba, Bai. hauxe, prentxak eman duena, gaurko atalean, da negatik zerrez gehitzeko errastik. Ba, eskerrik asko Ander edo, urrengo astean berriz izango zara gurekin, ez da? Hoxe. Urrengo astera arte, Oso ondo. agur. Aio! A ver, ella. A ver, ja, urrengo sekzioa, ez? Julen. Errak ez non duzu PNV-ko txartena. Hori hona, hori hona iritsitei. Mira, ba, claro, Zeran gauz! utzi behar dio. Zure turnua. Arratsaldeon, Peña! Hemen nau! ¡Hombre, José Luis! Arratsaldeon, Peñískola! Zaspaldiko! Zeran gauz! Oso Aben. ondota, zuzen motz. Ondo pozik nau! Ze kamiseta ekarri dazu Entretenituta. gaurkoan? Ibarkua. Ibarkua? Aizu, Ibarkua, Jose zein Luis, ekarriko zuk neban, bazenekien, betikekua. Zuk bazenekien Arzalluz duela pare bat urte utzi egin duela? Bai. Haben, San Andresen egin zeben mesia. Berandako. Baina bera ez da Ibartarra ez da? Ez, baino... Hemen hori dira... Ez que, barkatu, bakizu zer arazo daukagu gaurkoan? Eneko, jarri aldozuz kaskuak altu hau. Nola da? Eman botzat, oneri. 2 de maioko heladeriatik dator zuzenean, esaten du. Xuri beltzak. Bai. 2 de maioko heladeria. Jendiak esaten zeban, pua hori txiko dabe, 2 urte ja. Cardozo, helatua. Jando zuek? Ni jandot, mantekaua, lehenago joaten itxan Donostira. Baina bueno, nien eiz etorri esatera zenbat mantekado jandoten. Baizik eta begira, bakat gidoia hemen. Gaur prestatu dut programia. Arkakus uste dut dagoela pixkatok liatuta jartzen du
Jose Luis, galdetzen du ea zer moduz ermu aldetik. Ba, bera Zaragozan bezain ongi. Bueno, esango dut, etorri naizela hitz egitera seriei buruz. Ni hasiko naiz sekzioarekin, Bai, Jose Luis, baina, gaude Twitchen eta pixkat hemen egin behar dugu interaktuatu. Bai. Aldez aurretik, jendia baldin badaka, dudarik, edo nahi badau galderak egin. A ber, ni nire papela hemen izango da Eibar propaganda egitiaz aparte, Eibarko propagandia egitiaz aparte, nik egingo dut seriak gomendau. Vale. Bai, Vale, orduan, vale. nola... Bai, Ez markatu, Jose Luis. claro, nola, nik ez dakidan deko zuen edo zelan dau, Netflix, edo HBO, edo Amazon Prime, egin dotena, izan da, ekarriko dotzuet, bakoitzetik, bat, edo bi. Proposamen bat. Bai, eta, bueno, esango duzue zertaz doian, eta horrela. Perfecto, vale, guazen lehenengo proposamenarekin. Hasiko naiz, orduan Netflixek. Netflixekin, bai, agian Bai. gehienok izango dugun plataforma batekin, ez da? Bai, begira, Netflixen atera dabe orain berri bat, seria Lupin, deitzen da, Lupin. Lupin deitzen da. Lupin, bai. Ez? Lupin Ez, da, nukoan entzuna. dau, Zukander? da mutiko bat beltxarana, hola, izugarrixa, tamainuz. Da, kriston tipu. Eta, ba, da lapurra. Baina mira. etxari enteratzen nola iten daben. Da, kriston originala tipua. Zuk pentsatzen dozu dauela hemen, eta taz dauan. Buah! Impresionante. Vale. Bueno, esatea gaitik, eta egingo dot hau serioa, tipua da, a ber, hemen dau. Omar sí, edo Sai, esaten dabe. Da Aktorea frantzesa. bera, edo protagonista. Protagonista, Omar Baina Sai. aktorea edo bere pertsonaia da. Ez, aktorearen izena da Omar Sai. Vale. Eta personaia da Hasan Diop. Hasan Diop. Bai, idazten da Hasane, baino Hasan pronuntziatzen dugu. Eta, bueno, Arkakusok dio kristoneko tipua dela, oso tipo guapua. Claro, da handisa, guapua, inteligentia. Arsen Gainera- Lupin oso ona dio oso egilek. Ez que, kriston seria da, sin hau esplikatzen, pasa que ez doztazu duzten. Barkatu. Orduan, tipua da, hartzen du, Arsen Lupinen metodua lapurtzeko berak. Da, superinteresgarriza, hau gomendatzen dutzuet. Baina, atera dabe, bi partetan. Diraz, 10 kapitulo, baina bain, atera dabe 5 kapitulo, eta gero udan, aterako dituzue beste 5. Begira. Bai. Orduan, bigarren demoraldi bat izango du, ere. Hombre, argi dau, zeren ikusten badozue, lehenengoa bukatzen da, eta esaten duzu, hemen falta da, zelan da, jango bazen dute San Blas bat txuria gabe, esatezula falta zaio zerbait? Ba hori. Vale. Vale. Eta zuk ikusia daukazu hau edo nola ari zara review hau egiten? Ba, hainik ikusi do. Vale. Bueno, lehenengo 5 ikusi ditzuraz, eta aurrengo 5 ateratzen dira zenian. Beraz, apuntatu, Netflix saliok, Lupin. Ikusi behar Lupin, duzue. vale, apuntatu Bai, gainera- dirudi txatean gustatu zaiela, lehenengo proposamen hau. Bai, gainera, egiten dabe Netflixekuak, halako zerrenda bat, 10 onenekin, Aha, eta hau egon da bat zenbakia denbora dezente. bai, Así que- begira. Bai, apuntatzekua. Apuntatzen dugu lehenengo proposamena Netflix plataforman besterik ere ekarri duzu. Bai, bestea da HBO-ko Patria. HBO, bai, Patria. Bueno, Patria, pues seria, supongo ezagutuko dozuela. Da, hemen Plaentxi, guke solaru seri, Placencia de las Armas seri, deitxo ez dago Plaentxi. Ba, da Plaentxi grabau zeben, Aha, baino flipa bindabe, si, Elizia da Elgoi Barkua. Osea, engainatu ditue, pues danak, horrekin. Elizia da Elgoi Barkua, lenguan egon itzaniz egindabe paseua berria, amendik Eibartik Elgoi Barrera, eta Juan Alzara eta hartu aldozu kafia Elgoi Barko Elizan atera gabe karreterara.
eta orduan jo nintzen, eta Elizia da Elgoibarkua. Eta bueno, Patria seria, pues hori, dauz guztiak. Itxoin, osea, horregatik izan ditu hainbeste kritika, Patriak. Eliza dalako Elgoibarkua. Claro, Eliza dalako Elgoibarkua. Eta gero atera da eskotxiak R5A. Vale, Baina ez que duen oso ondo R19 ez. ulertzen. Arkakusok esaten du, uste dula nik ikusi dutela Patria, eta bai ikusi dut Patria. Ikusi dazu? Bai. Patatria. Gazteiz Bueno, ere a grabatu ver. zuten, Nostin ere bai. A ver, esan behar dut, nik ikusi dutela, eta egisa da, aldo zuela egon desakuerduan gai batzuekin, ezta? Baina, bueno, nik esaten duten bezala, aljatzu gustau, edo ez gustau, baina hor dau, eta kritikatzeko ikusi behar duzu, ez? Bai. Esaten du review bat, baina revieweena da Jose Luis, Arkakuso sentitzen dut. Nahi Vale. izango izan iritzia, baina... Bai, Jose Luis. Aiora probatxoak oso hausnarketa interesgarri bat egin du Arralde, Tolosa eta Orio zela aldi berean, eta Bai. Arraldeko taberna ETBko Miramongo estudioetan zegoen kokatuta. Beraz, Osea, Arralde baldin batan, Tolosa eta Orio, Arraldeko inzidentzia metatua kalkulatzeko zer egiten da? Tolosa gehi Orio zatibi? Nere galdera. Bai. Bueno, esan behar dut, zuen mierdakin hasi baino lehen, dauela hau haundia pelikulako haundia, altxoko haundisa egiten da bena. Eneko Sagardoi, bai. Eneko Sagardoi dala... azken aldi izan dau leku guztietan. Eta hemen Bai. gau, eta niri iruditu jatan, nasketa bat, mi querido Klikowski, Goenkaleko restuak eta abar, eta sartu da bezdanak, eta egin dabe serie Patria. Mi querido Klikowski ez altzan eibarren kokatzean. Bai? Hombre, claro. Claro. Hombre, claro, bueno, a ver, barkatu, Me Osea, gusta Personajia da nire kuadriakua, hombre. bai! Bai, baina hori Nola, beste egun batian no, ingo no, dugu. zan, txomin zan. Bai, baina hori beste egun batian ingo dugu. Vale. Orain, hori esan dut HBO. HBO. Bueno, hori da, okurritzen bazaizue beste bat, edo nahi baduzue referentziak, hemen txateko ari naiz. Ba, esan hori, txatian, aber zein nahi duzuen egitea sinopsia eta egingo dutzuet. Hori da, horrengo Eta, asterako. bueno, Zue igual eta- modokazue dudaren bat edo zuen ez, bueno, ba eskuartean telesailik ez baduzue, ba gomendatuko dizuenekok urrengo astean. Bai. Marx Bidak dio, hasierrekin Enekok, ikasi Jose Luisek. zuela, enekok, hori da, Jose Luisek, baino egia esan nien naiz bat ere, ez, keba, naiz bat ere zinezalea eta telesail zalea, bueno, telesail zalea igual bai. Baina Jose Luis, Mese, hemen ekita ekinek hitz asin. ba begira, apuntatuko dugu. Ja que Ikasi- lapurtu diogun, bere streamingeko irudiak lapurtu dizkiogun, berari baiminik eskatu gabe, ba, aurrengo astean, hitz asin, hortxe daukazu lana. Baina hori nun dau, Hori nun dago ekin. HBO Eta Arkakusok edo- retuiteatu du. Ojo. Ojo, Hori- aloro. HBO, hitz HBO-koa da. Vale. Apuntatzen dut. Hitz Gero asin ikusi- apuntatuta aurrengo asterako. Eta beste bat ere ekarri diguzu, ez da gaurko, eneko, Bai, Jose Luis. hirugarrena da, eskerrik asko, bai Koldo, barkatu hasier, bai. Hirugarrena da Amazon Prime Video, ekua. Gomendatu zoztan Anderedo, eta resulta hasi naizela ikusten, eta da puta mierda bat, A ver, baino kristona. A ver, Baina, kontatu. bueno, hemen gauz ikusten, ba begira. Amazon Prime Videoko El Pueblo, El Pueblo. bai. Español. hau da- Español izena dauka. Ez? Total, hau da, kuadrilla bat joaten dara tipiko errisa dauena, zazpi etxe, ez dau ez denda, ez taberna, matalatxotxa grande orkua. Vale, hori. vale. Holako Eta hori bat. Anderrek gomendatu zizun? Bai, gomendau Bai, zaztan bai. handerrek, Gomendatu eta egin destak izton putadia, porque claro, ni ja ikusi ditut 3 edo 4 kapitulo, eta ja piztu jata kuriosidadia, baina ez da kuriosidadia nahi dotela beste bat ikusi. Da kuriosidadia, zelan bukatuko dabe mierda hau, badakizue. Osea, Bueno, askotan zuen- horrela orain. engantzatzen gara, Balde Askotan horrela alkoholikoa.
Eta Ba, bueno, gauza a bat, ver, bai. Jose Luis, zuk nundik ateratzen duzu... Begira, berriz egin dizute referentzia, ibilak dio, zein usteu dala tipo hau, Gaizka Izagirre. Ezagutzen Egia duzu da. Gaizka Izagirre? Euskal Herrian bada, zinemaz eta telesaiaz hitz egiteko eskumena duen bakarra, eta ez zara zu, Jose Luis. Bueno, eta niri berdin jata. Osea, ni natorro nera zuei laguntzeko. Por cierto, Bai. hau jarri duen pertsona berdinak, ibilak, dio HBO-n edo piratan ere ikusi daitekeela. Zuk zer iritzi duzu horren inguruan? Ni piraten telesaiak karriko ditut, Black Sailor eta ban. Bai, eske niri ez itxegi nola enklabe, porque ni dakate jarri sostan ilobak, telebizinuan, HBO eta hauek danak, eta ni bakarrik pagatzen dut. Osa, niri domizileu sostan eta fuera, ez do jakin nahi ez ebez. Hartzen dut mandua, eta nire manduan dauz teklak, jartzen du ja prime. Eta jartzen dau Netflix. Eta nik ematen detzat, eta poto. Eta zelan dirua dekoten kontua, bete tirando esaten detzat. Eta bueno, Gauza bat, hemendik diote, Gaizka Izagirre agian hau ikusten egongo dela, ondoren Euskadi Irratian bere... Begira, ikusten dozue Netflix, prime, ikusten dozue amen. Baina, Jose Luis. Eta nik ematen detzator, eta venga, a ver la mierda de Edo, esaten de. Eta bueno, ari nintzana esaten. El pueblo, begira, dau, zelan dau, Got Talenteko iten dauena paiasuana. Santi Millán eta hauek dauz. Orduan, joaten diraz. Lau biztanleko herri batera joaten diraz. Bi hippie vegano dakatena umea. Gero dauz, konstruktorea bere Andre Pijakin. Claro, estereotipo guztizak. Konstruktoriaren Andre Pijua da txupalibretasa. Osea, ja... Txupalibretasa zer da hori? Nola, espainola izatia gutxi bazan, ja estereotipoa betetzen. Osea, hippie veganua da zorua, konstruktoriaren emaztia edo neskalaguna da txupalibretasa, hau da, dagona bere karteraren atzetik eta ez bere pertsonalitatearen atzetik esango dugu. Vale, enuen inoiz espresio hori entzun egia esan. Bueno, interneten. Jose Luis, esan ditugu 10 minututan sartu bartzen nola zure sekzio osoa. Bukatzen ari naiz, eta orduan joaten diraz herri batera, eta bertan, pues hori, ez diraz integratzen, herrikoa dira paletuak eta bar, eta hor gauz ikusten abenturak, egunero. A ber, Anderredo, aktualizatu zer gertatzen ari da gure txatean? Bueno, oraintxe bertan ireki dut hemen leiho batean irakurtzeko hobeto, zer mesela pantailan ikusi behar dut eta erotu egiten naiz, eta Arkakuso galdetzen du, galdera bat. Eta Errax ez da hor, edo da hippie veganoa, el puebloko hippie veganoa, suposatzen dut. La que se avecina, la que se avecinako azken temporadan el pueblokin crossover bat egin dute, ze jende berdinak egiten ditu, bi seriak. Orduan izango da ziur. A ver, dakaz, zelan da, gaj, ez dakit nola esaten. Nahi dut pasa de listo, baino. Bueno, dakaz alako momentuak eta parra egiten dozu. Baina, claro, kapituluak irauten dau, ordu talaren. Ordu talaurden? Ordu talaren, bai. Talaurden? Talaren esaten dugu guk. Vale, nuen sekula entzun. Bai, ordu talaren. Por cierto, baneatuko de eta hau, arkuso hau. Osa, blokeatuko porque ez dakit... Ez dakit dakan zurekin, baino dakazua full. Bai. Bueno. Emotikono batzu jartzen ez dakit zer diren, ez da ondo ikusten. Baina emotikono batzu ez dela jartzen ditu. Ez que bera da, bere emote berriak dia. Fijatu, ez que bera da. Arkus musu bat. Vale. Bera da, guk ere egin berritugu gure. Mozua bidaltzen duzu. Bueno, hori, urrengo astian gehiago. Eta, por cierto, nahi diotezan, ekinta ekini, a ber, ni saiatuko naiz ikusten. Pasa que, troleatu nahi badozue, esango dutzuet, ez dotela edozein mierda ikusiko. Osa, ni dakatez, nire seriak, ziurrona izango dela.
nik dakat neri seriak ikusteko eta zuei gomendatzeko. Vale, Eta hortik baldin gustatuko- bada, ondo. Komendio bat egin nahi dizut. Eta Bai. eta ez da troleoa, benetan, osea, gaina kapituluak dira supermotzak, eta gustatuko litzaidake zure reviewa, osea, gomendatzen dizudan urrengo seria, Heroi berria, zitzaizun mierda bat, Friends. Rita eta Krokodilo. ETB. Zer? Rita eta Krokodilo, ETB 3. Vale. 3 minutuko kapituloak, eta review bat egiten dezu hemen. Venga, Jose Luis, aurrentzako marrazki izudunak. Nik egiten dut helduen txako. Ez que Aurrentzako badago badakizu horre zer egongo amaika litza- telebistan sorgin bat. Esan Ba- berari. Ez, lasai, eske gero hitz egingo dugu sorginaz. Miru sorginaz, Vale. baina kontutxo bat, egin zen ezak ere bai asteren batean, zera, Euskal Encodingsen sartu, gainera aste honetan argia sari izan dela, eta bertatik egin pixka bat Euskal telesain review bat, ere bai. Euskal telesariak. Itzeingo Osa, dugu. Goenkale. Ez, hombre, gehiago egon dira. Azkenaldian gainera Jose, esentzia. agurtu egin behar zaitugu, baina gustatuko litzake jakitea azkar bakoitzak idaztea txatean, ze telesail ari zareten ikusten. Arkakusok usten badigu, txata pixkat lasai. Vale, ba, idatzi hor. Autobus Begira. magikoa reviewa, autobus magikoa eta el cuerpo humano iruditzen zait, bueno, fantasia. Bai. Bai. Ba, bueno, hori, zuek idatzi hor, eta ni beste Jaunta jabe. batian etorriko naiz. Vale, Jose Luis, Bai, itzeingo deu, vale? vale. Itzasin, arkakuso gomendatuta, bai, jendeak badirudi ari dela hori ikusten. Urrengo astean izango edo Jose Luisen urrengo astean edo mendik bira. Jose Luis, handeraketanik Jo, apostero hola. bazi dugu. Venga, guridin kafetxo bat zor diguzu, Zeba. Aio! Vale, aio. Bertalde, kontu zibilize Android aktualizatzen duzunean tetanosan bakunekin sartu zizuten mikrotxipa aktibatu egiten da eta norbait sartzen da zure Instagramen zure izenen komentario iraingarriak egitera. Bale, kopiatu eta itxatxi hau, ze bestela WhatsAppa ordaindu beharko duzu eta Facebookek ere zure argazkiak erabiliako Ama. ditu zure Une baimenik egin gabe. dela, hande. Gainera adi, ze esan diate bihar burusoilak konfinatuko dituztela, eta hau egia da, ze Josuri esan dio bere osabaren lagunan Uize koñata batek grazia. ertzaina dala. Zabaldu mezu hau WhatsAppek zensuratu aurretik. Bueno, eta, por cierto, Anderson da, bueno, Hemenago beti. Familia WhatsAppa, spam ta zabaltzazu. Vale, a ber, eske ez dakit, atzerapenarekin di joan edo, Mark Speedek dio, ea, telesaiak originalean ikusten ditugun ala bikoiztuta. Bikoiztuta beti. Nik bikoiztuta, zuk, neko? depende. Segun. Segun, ez? Euskeraz badira Bai. originalean eta bestela Ez, bikoiztuta. batzuk ikusi ditut bertsio originalean, eta besteak bikoiztuta. A ber, eske... Entzun zaizu dena bai egia da. Hemen ikusten dira kosura guztiak. Bueno, ze tarte dau? Ostras, familia WhatsAppan ere tartea. Barkatu, Ba, venga, dinamismo pila bat, osea, pixka bat. Sartu behar dugu gaurko programa ordu betean, Ba, lortuko dugu? Nik uste baiat. Bueno, ni azken aldia naiz, hemen espezializatua zerrekek ekartzen, vale? Orduan gaurkoan ere txoakek ekarriko izkizuet. Barkatu Julen, ez zaituta bisatu. Saiatuko naiz? Claro, eskezin dut ja txata ikusi. A ber, itxoen, A sekondo. Vale, orain bai, ezta? Ondo. Vale, hasiko gera frikada batekin. Vale, jak hemen Twitchen gauden eta Twitchen frikadak desente, zeramoten dira. Egingo dugu, bueno, ikusiko dugu bideo bat, osea, ez dakit ze esaten nahi zen. Ja, Errazti. 58 dijo eta. Erraizi. Baina, atzera kontuarekin, aiora, 45 minutu dira. Bai? Errazti. Ni naiz, bai. Bideo horrekin gertatzen da, tituluak ja joditzen dizula bideoa, ez zaizu iruditzen? Horrela ez da ikusten. Bai. Hori da. Ez que, jendeak ohitura bat bideoa joditzeko tituluakin,
Egia da. Bueno, kuestioa da. Pasaden astean Arkakusok bere bere supertxistea bota zuen, horrekin bukatu genuen programa, eta justo ikusi dut aste honetan, zera, bideo hau eta gogoratu naiz, bere txisteaz. Begira. Bueno, 100 metroko altueran erratz gainean bota dira, 4-5 parakaidista, ez dakit nola esaten den euskeraz. Nire zait txorakeria iruditzen, Ez zaizu txorakeria iruditzen? Zer iruditzen zaizu ba, jen? Porque parakaidasa faiatzen badu, behintzet erratza kasu hor garbitzeko, ez? Funtzioa. Markatu. Wow, hurrengora goaz. Honen korte bat, aterako dut. Agian, behar dute Justu irakurtzen, tío, porque nik ezin izan ezindek denak kudeatu, tío. Bai, venga. Vale, hurrengoa. Bueno, osea, in love. Ez dakit berria da, nik ekarriko ditu gauza batzuk, igual duela 4 hilabetekoa da, baino, zer gertatzen da 2020an jaio bazara? Hauxe. Uste du dena gel hidroalkoholikoen dispensadora diela. Ui, zerra, kaos. Badaki ez dara iristen. Claro, eske hau da pixka bat tabakoarekin gertatu zen bezala. Lehen ez genekigun erretzea. Norbait arpidetu da? Ojo. Norri izan da? Txiki. ¿Cómo que txiki? Txiki jartzen du Txikiru, eskerrik asko txikiru. Apa, txiki, zemuz, aspaldiko. Igual da Txiki Muñoz, zelakoa. Igual da txiki nere kuadrillakoa. Esaten una da, tabakoa bezala, ez genekiela, zer nola kondorioak zituen bere garaian, gel hidroalkoholikoak ere baditu. Eta alkolak, ez da, por cierto, egun batian egin barko genuke hori antzinako alkolaren anuntzio. Bai. Oso originala zian, leno zeudela botillak umentzako eta olakuak. Bai, total. Barkatu nire sekzioa da, Eta erretzaientzako ere, bai, kiston anuntzioak egin berko dituzke olako Pantera rosa eta horrelakoak erretzen. Txikik jarri du, Gabon jaja bai, baina ez dakigu da nenekoren kuadrillakoa edo belako idazkaria. Ez, ne kuadrillakoa da. Vale. Justo, es que Dana preparatuta. Este compañero encuentra creativas formas para hacer que su compañero de piso deje de fumar. Bueno, ikusiko dugu. Seguro inguruan norbait izango dezutela, ezta? Erretzeti... Jo, baina hori da mila broma. Taka! Pareja hau dia la leche, Hau dia Marty and Michael. Hau dia kistonak, Mira, Ari da, bengala bat desmigatzen zigarroan sartzeko. It's got to be the last cigarette of the pack. Now we play the waiting game. That was a party anyway. Play Lord Bowls? Su ematen dio. Whoa! Who's that? Stop Michael Smith. Bai, hauek kisto broma azkate. Aizu, asko gustatu zaite eta hartuko ditugu ideiak, Beti daukagolako norbait ondoan, plasta ematen ez da, Ander?
Lo único, hor, zean, bota dionean, bengalaren zea hori, seguraski hori aspiratzea ez dala oso ona, Osea, alkitrana eta Ez, baina botadio hasieran tabakoa, pizteko berak, Claro. hombre, bai, gero, bai, dana filtratuko zu, baina, bueno. Baina, a ver, Onena netzako hori izan da. Zaizu zein irituko zitzaizuen onena, baina netzako onena hori da. bai, baina zerk ez du merezi, osea, kantzer batek ez du merezi, bideo viral bat egitearen truke. Nero ustez bai. Hombre, ba igual. Aurrera, Twitch. Begira, fenomeno honi pasazitzaiona, bera DJ-a da, bale? Bai. Ari da musika pintxatzen. Ari da zuzenean Twitchen jote emozionatuta. Eta, bueno, txakurtxoak gerturatzen zaio. Hau da, Amaika telebistan botatzen duten hori Dance Point. Eta, bueno, orain ikusiko dugu, eske, hartzak ere arpidetu nahi du bere Twitcheko kanalera, baino ez daki nola. Orduan, begira, badator. Venga, ba. Hortxe. Sartuko da. Eta tipua jota hor emoziona, ez? Entretenituta, bestia hitzen, tabernako barra batian apoiatuta baleo bezala. Eta begira tipua, osea, begira ze eskarmentua izango duen hartzekin, bueno, nik hoi ikusten dut, eta, bueno, eta begira, Vale, mobila hartzen du, tal. Baina eske, atea eta dan irekitzen du. Ba, baina kotxe bat etorri da horratzian, kotxe bat dau. Agian horregatik junda. Osea, baina nola atera zaitezke hartz bat zure etxe ondoan izan da? Ba, ez dakit, baina tipo honi galdetu ziotenean, aizu, zemoz junda Twitcheko pintxada, pues erantzungo zuen, ba, oso ondo. Pues de puta madre, ez? Oso ondo. Venga, beste bideo batekin guaz. Bueno, nik hau, abildu asirrarrastin, hau da nere Instagrameko kontuan, jarri nuen. Hoi propaganda subliminala da. Baina eske, benetan, izugarri gustatu zait, katu batek nola reakzionatzen duen brokoliaren aurrean. Ez dakit, txatean jarri mesedez zuei brokolia gustatzen zaituen, edo ez. Neri ez zai gustatzen, brokolia ez bestea, koliflorra. Nei koliflorra edo nola da euskeraz? Azalorea ez zai gustatzen, eta brokolia bai. Azalorea eta aza dia gauza berdina, ez? Ja, eske nik uste ez da la koliflorra ez da la azalorea, Bueno, ba, begira. Mikel Ibia gustatzen zaizkiola esan du, bai koliflorra eta bestia. Begira, Arkada bat ematen dio katuari. Begira, Eta nik uste nuen fake zela bideoa, baino hitz egin nuen katu bat daukan lagun batekin, eta esan zian, bai, arkadak egitean katuek horrelako, bueno, bereak ere horrelako zarata egiten dula, arkada itean. Orduan, bai, eman zion arkada katu honi, eta, bueno, hau ere... Esaten du propoleoa hippien droga dela. Begira, ni ere maite minutan nago, osea ez umearekin ilegala litzakelako, baino bideoarekin. Bueno, txorakari hau zadan, eta gehiago daukat, beste txorakari bat buklean, hau entzungo zenuten, ez da? Hau ikusiko zenuten. A ver, emaiozu. Osa, buklean ikusi dut aste osoan zehar. Da, ume bat ari dela, bere amaren edo ez dakit, mugikorrean, filtro bat jarri du ez Instagramen, eta ari da bere burua ikusten, filtro honekin. Ay, mi chicle. Ay, mi chicle. Bueno, ba... Ay, mi chicle. Ba, hola pasadet, aste osoa. Eta bukatzeko, jatzeko denborarik geratzen,
Azkeneko bideo bat, aurreko asteren batean esplikatu nizuen pixka bat Twitch zertzen eta zer nolako edukiak ikusi genitzazkeen bertan, alorito, hau enizuelako ekarri, baino eske ateratzen zait, egunero gomendatutako kanalen artean, ez daki zergatik, zer nolako zea daukan algoritmo honek, baino, Tranquilo, ¿no? kasu honetan, Titusclan deitzen da tipoa, eta da, Globoko banatzaile bat. Globo, Delibero eta, bueno, Uberren egiten du lan. Orduan, dauka kamera bat sorbaldan, eta bere 8-12 orduko jornadak erretransmititzen ditu zuzenean. Orduan, begira, adibidez orain, dauzka, 255 pertsona, eta gutxi darama, 36 minutu bakarrik. Hor, jaso du pedidoa, eta orain montatuko da bere motoan, eta joango da, pedidoa entregatzea. Eta egunero tipo hau, eta jende askoz ere gehiago, hola ibiltzen da. Bere repartuak... Zalantza bat daukat, eta serio esaten dut. Zuk hori egin dezakezu, esan, ni sartu naiteke denda batean, grabatu, dendakoa, ez dakit. Ez, eta are gutxiago, denda da toki pribatu bat, orduan, zuk ezin dezu grabatu. Grabatu uste dut baietz, baino emititu ez. Baino eske gainera, okerrena da, tipo honek, gero, ze aurrekoan ikusi non zuaiek hartzeko errato bat, eta tipo hau juten da, beraien bezeroen etxetara, kamerarekin. Egiten duna da, kamera geisten du, aurpegia zu erakusten bezeroena, baina bai portala, zenbakia, timbrea eta guztia. Eta orduan, Ekinek esaten du hori, Ai ama hori da inkluso ilegala bagian, bai. Bai. Baina eske ez da bakarra, Twitchen asko daude, eta batez ere inglesez. Baina agian dauka kartel bat hemen bularrean jartzen duna, puede ejercer sus derechos ante su repartidor de globo. Eta ez, gainera da pixkate graziosoa, nola banatzaile honek berak ere egiten duen pixkate, prekaritatearen apologia, eta, guzti hori, zan ekartzeko pixka bat ikusteko zer noraino iritsa daiteken, Twitch, guk ere egin beharko dugu horrelako zerbait bestera batera, ez? Nik jartzen dut kamera bat nire gelan, eta flipatzen dezu, Edo manifestazioak, ez? Sorbaldean, o erretransmititu, edo horrelako zerbait. Zuk zure klaseak gustatuko litzegu ikustea, Zer mozi biltzean, txikiekin, Bai, oso interesgarria. 3 urteko aurrak dira, eta maravilloso, momento maravillosoak izaten ditugu, eta hori. Baina, nik ez ditut aurrak grabatuko hola. Gainera, ulertuko duzuen bezala, baina... Hombre, ez gutxiago, ez da gutxiago. A ber, ari nahi zirakortzen... Gauza bat, honeako, baina... Bai. Moztuko degun edo ez. Nola? Mozten dugu... Bai, ez Arkakuso hasi da zuzenean, ze esan genion, asteko gu bukatzen ere ginean, orduan egingo dugu raida, bale? Eta... ez dakit zerbait daukaztuen kontatzeko, askar. Telegram kanala sortu degula, bai. Telegram kanala, stikerrak ditugu, bidali hor zuen mezuak, Mikel Mantenurentzat, eta topatzen dituzuen memeak, eta horrelako gauzak, eta horrela, gure hasierako bilera hori kentzen dugu, eta ja zuzenean konektatzen gara, eta ja... Hori da, lan erdia egiteko. Lan gutxi egiten dugu, lan erdia. Telegramen, ideiarik ez. Hori da. Gaur geraturen sensazio batekin ez dutela ezer egin, prestatu dute nire tartea ordu orden lehenago, gauza dian bezala. Baina, Anderrek egiten duen bezala. Hemen azkenean... Gauza bat, ez dakite, baina nik uste gaurko saioa izan dela pixka bat, Ander hori kaina ematea. Porque, bota izkia zute lore batzuk, eta ni hemen isilik. Ez, loreak botatzen zaizkio, kontrako efektua lortzeko. Zuri bota dizkizigu harriak, ertzaintzari bezala. Moskorra borroka. Asuri beltzak dio, hemen Arkakuso zer da, favoritoa, kontua da, Arkakuso jazago, ez? Ez, bale, kontua da, Arkakusorekin sartzen bazera, nola Arkakuso den aiora probatxoarekin batera, Twitcheko jabeak, Euskal komunitateari dagokionez, ja hasten da boikoteatzen, baneatzen, Twitterren esaten zuten banekoak diala, ez dakit, ez? Erdi neonaziak, eta... Horre bastean,
bukatu genuenean programa esan zigun, edo egiten diazu errait bat, edo bestela hasiko duzuen kontrako kanpaina bat. Eta hori grabatuta dugu. Eta hurrengo astean publikatuko dugu. Hori da, orduan ez galdu urrengo asteko zea, eta berraste honetan egiten dugun zutan game, Fall Guys erosi du Anderrek, eta zuek ere gombidatuta zaudete, noski. Eta daukat mando bat ere. Erosi ez du mando bat ere bai, Ander? Baitare. Impresionante. Bueno, Neko Sánchez. Aste hona izan. Vale. Aio, ni afaita noa. Hor dago mozkorra borroka, hemen dago mozkorra borroka. Ai, esan berruna gur, baino, klaro, raida inbar diogu, señorita honi. Hoxe, ibilak ere erosi dula, egin behar dugu, Ibilak erosi du, errazkinek ere erosi du, bai, ilargi ere ibiltzen da, bai, jende asko dauzka, dauka gaur egun jaztea. Bueno, eskerrik asko, beste behin gurekin izateagatik, aste hona izan, eta maite zaitu zegu, Telegramen sartu, joder, venga ba. Aio! Aio!